Kaixo, ni Garazi Nabasnaz, musikaria, eta eskalako instalazio honetarako prestatu dute pieza hau, izenburua dekona pasabide vertikala heriotzaren heriotza. Eta ikusten dozuenez, fondoko paretan, dekozue partiturea, alde batetik notak edo musika irakurteko, irakurten dakien antzako, hor dana, eta beste alde batetik sortu dut plano bat, pizkate visualizatzeko pieza, ez badakizu irakurten, igual errezagoa dela ulertuteko egiturea eta gana. Eta beste alde batetik dekozue hor beste aldean, oinarritu nazan poemaren liburuek. Ontxe esan duten moduen, oinarri moduen hartu dut poema bat, dala Death Be Not Proud, John Donne poetaren olerki bat, heriotz ezaite esarrotu, holako zozer itzuli alko genke. Eta poema hau da, 17. mende hasierako poema bat, heriotzaren inguruan doana, gai orokorra moduen, aurrez aurre jartzen da heriotzagaz, eta esaten dotza gure bidearen bukaeran hitzartuko garela beti ereko, eta orduan heriotza hil egingo dala. Eta pentsatu neban pixka bat, visualizauta eskailera bat gora doala, danok dekogula idea judeo-kristano hori barruen, buruen, eta lehenengo etorrietan izan zen hori, eta horregatik hartu neban poema hori, neukala buruan oindela urte asko, eta aukera ederra ikusi neban horretan oinarritzeko eta pizkate mamia tarateko. Pizkate fijatzen bagara egituran, lehenengo poema aipatuta, ikusten duzue azpian dekogula death hitza, heriotz, eta goien atzetik aurrera. Orduan, esango geunke, nota base edo oinarrizko notak oinarritzen dirala death hitzan. Alemanez edo inglesez, letra bakoitza da nota bat. Orduan, D da re, hemen dekozue gure bazue, E da mi, gero la, A da la, baina nik hartu duten ez beste eskala mota bat, jarriotzat la sostenido, hori da nire aportazioa, T ez da ezer, eta orduan nietzako sol sostenido, hori asmatu dut nik, eta H da si natural. Orduan, bajoa kaso honetan, oinarritzen da nota horietan, eta sopranoa goian dauena aldrebez, notak atzetik aurre. Eta segatik ez dut bajoa eta sopranoa, obra dauelako lau mailetan antolauta. Nietzako, nik inspirazio moduan hartu neuen renazimenduko koruetako ordena, ez? Orduan, alde batetik lehenengo mailan, beko altabozetan, dekogu basuz, bajoa, bigarren mailan, hau da, hemengo altabozetan, altoa, hau da, aldatuta, ze normalean tenorra izaten zen, eta nik erabeki dut aldrebez izatea, hirugarren mailan, orgoien tenorra, eta goiko mailan, goigoien, sopranoa edo diskantuz deitzen dela. Orduen, tenorraren kasuan, jarriot CF dela kantus firmus, segatik hartzen dut bebai kanto gregorianoa kantatzeko modue, eta kanto gregorianoa dau hirugarren ahotsean, tenorran ahotsean, eta horregatik kantus firmus dela como melodia principala. Eta renazimenduan bebai, adibidez mesatan esaten zen misa de tenor, por ejemplo, segatik kantus firmusa tenorran ahotsan egoan, ahots principala, ez sopranoa, beti esaten da ahotsik agudona dela principala, ez kasu honetan ez. Tenorran izaten zen orokorrean, ez beti, Horregatik ikusten baduzu, CF, kantus firmus. Alde batetik dekoguz lau maila, beti gora ez, bat, bi, hiru, lau, ez? Eta gero, dau egitura hauta, bilduta moduen alboetatik eta goitik eta betik. Horrek esan nahi dau, erdian dekola ardatze simetriko bat, eta bukaera eta hasiera dala bardina, baina hasten dan moduan horizontalean, gero aldrebez bukatzen da. Osea, hemen bukatuten bada akorde fuerte bategaz, zati hau hasten da akorde fuerte bategaz eta doa jeisten, aldrebez. Hau azpitik gora, eta hau goitik bera. Ikusten badozue, hau da dinamika edo volumena, suabetik irekitzen da, eta hau aldrebez, fuertetik jaisten. Eta gero, goitik eta betik, segatik, fijetan basarie irudien, bajoa eta sopranoek dekie antzeko egitura bat. Hemen dekoguz bi ardatz, bi akorde, erdiko ardatz principala izilunea, eta gero hemen vibrazio batzuk ere parean doazala, doaz parean, naiz eta oinarrizko notak izan bajoan zentzu batera eta sopranoan beste zentzu batera. Orduan dau, bilduta goitik eta betik eta eskerretik eta askomat. Eta gero, erdiko ahotzek, altoa eta tenorrak, dekie poema sartuta euren barruen. Poema dau modu askotara, baina, basikamente, altuzaren kasuan, dekogu, hemen ikusten duzue, P bat, P2 hori da estrofak, estrofa lehenengoa, bigarren, hirugarren eta laugarren, Eta altoaren kasuen dau, akordeoia jota oso fortzatuen moduen, haizearen botoia respirazioagaz, eta nik batera esaten dut poemea, baina bakarrik konsonanteak. Hau da, nire barrutik ez dut poema osoa, baina ateratzen dutez konsonanteak akordeoia fortzauta joten duten bitartean. Esfortzuaren, kontu da, esfortzu handia egin behar dela, baina emaitza ez dela gauza fuerte bat, baizik eta tentsio asko dekona, volumena ez da fuerte. Alde batetik horrela dau. Eta gero, tenorraren kasuen, hor bai dekogu kantue, hotxa, kantus firmusa, gregoriano moduan abestuta, gutxi gora bera, baina akordeoiaren soinuaren barruan. Ez da hotz lehenengo planoan dauena, dau pizkate eskutatuta moduen.
Eta dau, poemaren estrofa bakotxa kantauta, baina rezitazio nota batzuekin. Gregoriano egiten den moduan, edo pastorala egiten direzan moduan, baita be, dekiezala rezitazio nota batzuk, eta orduaz pizkat mobitzen horren inguru. Gero, poema dau beste modu batzuetara be bai, aparte dez hitza dauela notatan, dekoguz zatitxo batzuk perkusioa edo dekiena, eta la perkusioa dela akordearen parte batzuk erabilita, notak ez direzan zati batzuk. Eta hor beti azpitik, nik eten dutena da, azkenengo estrofea, ideia principala dekona eriotz hilko zara, hori behin eta berriro buklean errepikauta, barrutik esan da, eta erritmoa segituta perkusioarekin. Orduan, bueno, poema da, eskutatuta leku askotatik eta modu askotan, ez? Eta gero baita be, erdiko ahotzen notak aukeratzeko, erabili dut, errima motaren, pizkat errimaren egituraren oinarria. Lehenengo estrofa da errima A, B, B, A, eta orduan la, si, si, la. Horre dira nota importantenak. Eta hola beste estrofekaz. Bigarren estrofa ere da A, B, B, A, errima mota, hirugarrena da C, D, D, C, hau da do, re, re, do, hemen deko zue gure baso irakurri, eta azkenengoa da mi eta mi pizkat aldatuta. Ikusten dozue, erdiraltzen garenean, dekogula izilunea, baina altu zaren ahotsak, dekona konsonanten joku hori, horrek iten dau perkusioagaz, azkenengo estrofako esan dutena perkusioa segi dute, iziltasunean hori bakarrik entzuten da. Eta hori da, heltzen garenan erdira, ardatzera edo lekurik inflexio puntura, ez? Eta hortik doa dana aurretik atzera, alderantziz. Hori egituraren aldetik. Baina, kontu da, nik gure nebala musika vertikalean entzutea, ez? Hemen ikusten duzue, azpitikora material guztie, alan dabe, musika beti da denboran zehar pasetan dan zozer, hau da, esango gonke ardatzen horizontalean doan zehozer, ez? Beraz, horizontaltasuna bebai bat hau. Orduen, naiz eta egitura atzetik aurrera eta aurretik atzera simetrikoa izan, material harmonikoa edo notak ez doa solan, dekie garapen bat, hasieratik bukaera. Gutxi gora bera hori, eta gero, ahaztu baino lehen hau, hasieran dekogu akorde bat suabe-suabe eta mantenduta dauena, bukaeran ere, dekogu kretzendo bat esan dutena eta diminuendo bat, ez? Eta hori dana da akorde bardin bat, dala Prometeo akorde. Hemen ikusten duzuela, dana azpitik gora, bajotik, altoa, tenorra eta sopranoa, ez? Diskantuza. Bueno, akorde hau da pizkat berezie, erabiltzen eman eskriabinek, bere obretan, hori ez da importantea. Importantena nietzat da, aukeratu dutela, ze bere barnean deko egonkortasuna eta desegonkortasuna. Naiz eta musika ez jakin, dekoz bi elementu, direla, intervalo ez egonkorrak, normalean laudun handitua, deitzen dela tritonoa, pizkat disonantea dana, eta beste alde batetik, laudun justua, dela intervalolik, digamos, egonkorrena edo, esango geunke. Orduan, bere barruen dauz guztiz desegonkorra dana eta guztiz egonkorra dana. Orduan da, pizkat, dana osotasuna, ez dakit, unibertsoaren osotasuna edo, eskrabinentzako zan jangoikoaren boterearen osotasuna. Nik ez dut nahi olako sententziarik emon, baina bai akustikoki karakteristika hori dekola. Eta bukatzeko tenorraren ahotsa, kantuz firmusa dekona, kanto gregorianoa, dago oinarrituta deuterus plagal moduan, dala eskala mota bat, baita ere hipofrigioa deitzen dana. Eta eskala hori doa zitik zira, nota naturalak erabilita, baina deko nota printzipala mi dala eta rezitazio nota la. Orduan, hori hartute, eta hartzen badugu Prometeo akordea nik erabili dutena, notarik grabena da mi eta agudoena da la. Orduan, pizkat Prometeo akordea eta eskala hori hipofrigioa erlazionauta gelditzen dira. Eta gutxi gora bera, hori da azalpena.